dakizete ze pentsatu duten? Ik daukan harria! Ez, baina, bakoitzak eraman behar du dena berera. Bai. Pixkat. Bai. Eta ni besotan bat egin darrik ez daukat. Buruan. Eta buruak hor xamarra, Eira. eta orduan pentsatu eta hau modalitate berri bat asmakutela ziritzen. Ona. Baina gaizki, niretzako Oso gaizki hori ez da nahi. gure kulturakoa. Ara? Hor, ze kulturatan ibiltzen die, burun gainen ze herrialdetan, harria, ez pixu dana. Afrikan eta. Afrikan eta emakumek. Horregatik, lehenengo ondo hasizea, baina gero burun jarretuta. Bueno, hau izan lehike emakumek harria jasotzen diteko beste modalitate bat, Nik berriz pentsatu dut, Zer? bueno, Maialen Arzeliusek besteak beste idazten ditu Asterixen abenturak euskaraz, eta gaur sartu dela Obelix bezala, ezta? Bizkarren harria. Bizkarren eraman behar non? Bai, menirra. Duda neukane bizkarren ostikoka nola, baina buru. Ni pentsatu dut, aurrenantzen esan dizugula, Maialen Arrizaluz. Bagoitza pentsatzen du berea, hemen. Maialen nik ez dut ezer pentsatu. Hobeto, ez nik Ni zure behidan egon. Nik ere uste ez dutela asko pentsatu hau baino lehen, bai? Bueno, alare, harria aztuko du pixkat, bai, ezta? Bai. Kantuan etorri naiz ni. Zer moz moldatzen zera kantuan? Ez hasitia hobe. Ez hasitu hobe, gaizki ordun, ez? Gaizki ordun. Alare, pentsatzen dut zu, herri ibiliko zera, aizkorakin edo herrikiroletan, eta festetan eta, hainbat bertsolari, musikari eta guruzatuko dituzute, ezta? Bai, bertso afarik edo bazkarik edo alkarrekin izaten dira, bai. Eta adibidez, arratia inguruan, badago harrirako edo aizkorarako joera? Arratiakoa ez alda, txikon? Bai. Eta arratiakoa ez alda, dimakoa ez alda... Los soldados. Hoi da, Atutxa, adibidez? Hori, aizkoran zeharka egiten du atutxak, Maialen bezala. Utsi gara, bera, eskarta eskubi, bai. Bueno, ni arratian izan naiz kantuak biltzen, zu kantuan ez zaitugu jarriko, baina nahi baldin mazu arratia inguruko abestiak entzungo ditugu, bai? Dudaria, Nik baki bat. Goazen arratiara. Ara motzetik gara mendira, tximista baten antzean, miru zuria igarotzen da, oilandatxuen atzean. Atzo urdinak entzuten deitu. Ander, zer da entzun dugun kanta hau, ze bertso dira? Niretzako kantu hau da, igorren daukagun musikarloan, igorren daukagun joia berezi bat. Honetan bertsoak dira. Zure kantak iten hasi zinean eta talde baten ere parte hartu zenuen, talde ezagun batean. Ez do gameriko taldeekin da igual etortu ziren Benito Hortxundi eta Estitxu da nor dago, postxuete, telonero modulez, parte hartzen egin duen da horra zintzen euskal jaietan, ez? Alare jarraitu zenuen beste talde batzuntzako ere letrak idazten. Hemen utzi nuenean, ezagutzen dituen Jose Lutanek etorri ziren diskoak eta egiten, da lagun direlez, ziren nintzen lehenango diskoan eta uste dut azkeneko berazia lamargarrena den, zenekoan behar lau letra edo bosten egiten dut, Adibidez, Aian Selman zuria da. Selman da, bai. Eta Izapotxin ere bai. Zapotxinen historia da beste historia polita. Miru zuriak jandeuzenean, oilandatxu eta zurra, egazkadoa laino batera, iparraizearen antzera. Ara motzetik gara mendira. Esti gauza asko ekarrizkiazu gaur, hauek zer dira? Hau sortu zen 2006 inguruen edo institutoko 3 irakasle bultzatutako proiektu bata. Joan ziren hemen arratia inguruan, baserriz baserri, bertako hitzak lortzeko helburuagaz, ezta? Eta gero, hitzetatik eta liburutik diskotara pasatu zineten? Aspaldiko kantak berreskuratzeko asmo horregaz, amama, gure aiton amonek abeste hori izan kantak, zer egin duzen, batu, hemen guzti horietan 80 abesti inguru egongo dire, ez direla gitxi. Biltzen ginen ikasleak, batek joten dauela akordeoia, beste bate trikitixa, beste gitarra. Eta danon artean, azkenean diskoak sortu ginduzen. Eta, gaur be, horixe abestuko gu. Dala zunzulun berde, amama dala mazuzte, aite joan da bituriera, ama lepoan hartute, aite torri de bitorietik, ama bidean galdute, aitek topau dau ama kamara. Gontzal, arratiara etorri behar genula eta ezin genuen gelditu zuri bisita bat ingabe. Pentsatzen dut eskuartean izango dezula proiekturen bat? Bizitzeko nik uste dut pozik egoteko eta gogotxu proiektuak behar diela. Eta da umeentzako olako musikal bat,
gau magikoa Kaimaikoa deitzen da. Eta estrenoa ingo dugu Bilboko Arriagan, gero Vitoria joan egon gara, Gaiarren, Gernikan, Igorren, hainbat lekutan, ez? Eta bestea neure diskoa, neure kantuekin, udaberrirako edo, izenburua badukat jat orduan. Esango zenuke? Biok. Eta gaur kantatuko diguzu zede hortako kantaren bat. Hori agertuko dan primizia. Eta zelan ez, gure ama Gorbeiari dedikatua. Ama Sabel haurdun baizinean Gorbeia Landare xina barrak ikuskatu guran Zer zaitu larretan goxo argita lauso Zure aizetxak neure kantuen zorburu Zure atxarmazteran atorkizu Ama Gorbeia, ama, zeu zaitu nigan Ama Gorbeia Ama Gorbeia, ama, zeu nauzu zugan Ama Gorbeia Euskal izakien ikurtauga zama. Gure aspaldiko lagun bat, Gure aspaldiko lagun bat. Egia da, Gonzalere izana da hemen gure kaixadarra. Bai. Maialanen gitarra dauka. Bai, aldatu indet. Arritik gitarra hobeto, pentsatuetu bai. Hobeto moldatzen ez. Eta hau ere oso gure kulturakoa, eta Anjon aurkeztu Maialanen kantua. Nik aurkeztuko dut. Anjonek? Zean jo? Anjon, aurkeztu Maialenen kantua. Bueno, ez ez aurkeztu gura segi etorri eta kantatuko dudanok. Zatuzte? Guazen sofara. Zatuzte. Guk ere kantau behar Zuke kantatu berdezu, Alain ningoen. Presta gaude. Anjonek ez duenez kantua behar den bezala aurkeztu, kantatu ingo dugu. Osando, guazen? Daukazu, bota hor. Los soldaditos de Arratia corren todas las esquinas, silla, cueva, potrónico. En las sillas pelen piñas, en las sillas pelen piñas, corren todas las esquinas. Liru la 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 la, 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 liru la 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 la. Hay al gorta potro del mar, cuántas puros me he dado, la sembra de tus paredes. Cuántas veces te ha rondado, cuántas veces te ha rondado, cuántas puros me he dado. Liru la la, liru la la la, liru liru la la, liru la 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 la la. Mutikok dagoz fumatzen, euren artean pentsatzen, nori izango ote deitzen. Erdu jantzan pizke baten, erdu jantzan pizke baten, euren artean pentsatzen. Liru la la la, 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 liru la la la. Hau, Xavier, da nire dutxaldietako ereserkia. Ni dutxatzen naiz kantu hau entzunez. Eta ez da broma. Eta ez da broma, nik entzuten dut. Horregatik sorpresa moduan. Arratiara joan gara, Mila esker Maialen. Oso ondo. Zoaz,